Informazioa eskubide bat da. Askatasuna egon dadin, zer gertatzen den jakin behar dugu. Mundua den korapiloa ulertzeko beharrezkoak dira tresnak. Tresna independenteak. Kazetariak, erredakzioak. Informaziorik gabeko gizartea gizarte lotua da. Iluntasunera kondenatua. Gogorki, krudelki, erremediorik gabe. Non, zer, nork, nola, zergatik, zertarako, funtsezko galderak dira. Hilala bizikoak. Eta komunitate guztiek daukate mundua beren hizkuntzaren kristaletik ikusi eta kontatu beharra. Eta eskubidea. Geuk ere euskaldunok eskubidea dugu geure mundua ezagutzeko, kontatzeko. 1980ean egia bilakatu genuen amets bat Euskaldunon egunkaria sortu genuenean. Baina ez da erreza izan. Arazoak frango ezagutu ditugu. Eta kolpeak ere bai. Baina ez genuen etxi, ez genuelako nahi. Eta ezin genuelako. Geure buruari zor geniolako. Eta munduari. Bai, geure hizkuntzan egindako komunikabideak behar ditugu. Loturarik eta katerik gabeak. Geure egiak, geure bizitza eta geure esperantzak kontatzeko. Ez dugu ukatuko garaizaila direla guretzat. Sasoilatzak bizi dituela gizarte informatzeko ezinbestekoa den kazetaritza honek, geureak. Eta laguntza behar dugula taka honetatik ateratzeko. Denon laguntza. Geurea, zeurea eta geure ardura daukaten erakundeena ere bai. Geureak, denonak diren erakundeena. Horregatik, orain, hemen, berria lagun egitea eskatzen dizuegu. Zeuen konpromisua geure maria delako. Bai, informazioa eskubide bat da. Alperrik galdu ezin dena. Galera handiegia litzateke. Mundua den korapiloa ulertzeko. Geure mundua kontatzeko. Kantatzeko. Ospatzeko.